Gogo eta huts eta baketsu hartan, murgilduta egon zen. Harik eta dorrek orlojuak goizeko 3 jo zituen arte. Eguna leiho aurrean nola argitzen zuen ere ikusi zuen. Orduan, berak nahi izan gabe, burua zeharo beheratu, eta eman zuen azken arnasa. Goizean goiz garbitzailea etorri zenean, indarrez eta presakateak dan baioz. Halakorik ez egiteko sarri eskatu zioten arren. Behin bera helduz gero, etxeko guztien loa galarazteraino. Hasieran ez zuen ezer berezirik antzeman. Gregori egindako ohiko bizita laburrean. Nahita zegoela geldi-geldi pentsatu zuen, irainduarena eginez. Zentzu osoaren gabe zela iristen zion. Gregor kilimantzen hasi zen erratz luzearekin. Arrakastarik ezean, baina arrezetu bultzaka hasi, eta batere gogor egin gabe arrastaka eraman zuenean jarri zen erne. Benetan gertatu zenea zohartzean, begiak zabal-zabal egin, ahopean txistu egin baina, bere buruari luzaroan eutsi gabe, logelako atea erabat ireki eta ozenotz egin zuen hango ilunpera. Ikusi akabatuta dago, hankaz gora akabatuta. Sansa zenaren emazteek ohean bizkarra tentetu, eta kosta egin zitzaien garbitzaileak emandako sustoa gainditzea, eta hark zioenaz ohartzea. Ondoren, baina bakoitza bere aldetik atera ziren ohetik presaka. Sansa jauna tapakia bizkarrean botata, eta Sansa Andrea ohea torra usean. Alaze sartu ziren Gregorren gelan. Bitarte hartan, maizterrak hartu zituztenetik, Gretek lo egiten zuen egongelako atea ere, zabaldu zen. Goitik behera jantzita zegoen, bat ere lo eginez balu bezala, eta hala ageri zuen bere aurpegi zurbilean ere.